Aide, korrika, ala zankoa. 1983an, 8. edizioan, ospatu zen aurrenekoz korrika kulturala. Denok maite dugu gure herria euskaraz zioen orduko leloak, eta hain zuzen ere, horixe da 2 hilabetetan zehar gure herria dantzan, antzerkian, bertxotan eta kantuan jartzea. Maitatzeko modu bat, maitatzeko modu asko. Kulturak egiten du herria. Kulturak irudikatzen, astintzen, dardarazten, kantatzen eta kontatzen du herria. Urteen poderioz, aldatu egin dira kontatzeko moduak ere. 7. korrikara arte, bertan ateratako argazkiak laborategietara eraman behar izaten zituzten errebelatzeko. 8. aldiz, argazki laborategia sortu zuten lasterketan bertan. Tabernetan ur beroa eskatu eta negatiboak kamioneta baten barrenean zintzilikatuz. Garai ezain urrun batean, kazetarien eguneroko borroka zen une batez korrika egiteari utzi eta zuzeneko kontaketa egiteko tabernaren baten bila hastea. Garai ezain urrun batean, telefono kabinak existitzen ziren.